Txokolate eta mango kroketak. Prota dituzu ginez gozoa. Ez. Eta hau iduritzen zaidela aukera ezin bestekoa edo paregabea edo ona. Eta azte bukaeran, zatez umekin deiteko, ederra, ze gaina lana badao, banatzeko, lehenko bexamel normal bat. Bexamel honen noski, gatza beharrean, azukera eramango du, desente, eta gero, mangoa moztuko dugu, egin da dagoenean mango puxketatzu botako izkiogu, utziko du pixkat epeltzen, eta gero mendauzkagu txokolate malutak. Bestela, saltzen dute holan, bestela nahi baduzu, txokolatea moztu zatitxotan, hau gehituko diogu, utziko dugu ostutzen, kroketa ore normal bat bezala, gero bola, gero luzenga, gero nahi duzuen forma eman, eta ogi birrindua beharrean, gaietak. Hauek birrinduko ditugu, eta pasatuko ditugu arrautzatik, irinak usiko dugu, ez dut uste irinetik pasatuko da, arrautzetik, gaieta horietatik, birrinduta izango ditugula, eta frejit ingo ditugu. Eta kroketa bilakatuko ditugu. Ze kroketak azkenean hori behar du. Kurriskari gotea. Kroke. Buah! Kroketa izena hartu aldute, jaionean, kurriskari badode. Buah, bai. Eta goxuak ere bai. Oso goxuak. Ze puntazoa. Baukazue postre horrengo batera. Bueno, azken errezetaztiu denporaik eman egiteko, hemen ja orea indekarri dugu, eta lolik hauek dastatzen nahi dituenez, lasai errezeta hau ingo dugu, da txokolate ganatxe bat, hau da frufan orea, eta ero hemen da lehenko gaieta birrinduta, gehi koko birrindua. Arrautzatik, bertatik pasatu, batzuk esaten dute komeni dela berriro arrautzan sartu, eta berriro ateratzea, eta holan geruza handiagoa eta ezapurtzea bate gertatu zen. Krisalida bezala. Bai, eskaporatea zaio. Hau tximeleta bihurtua. Eta hau da dana bakarrik txokolatea. Hone bai ez daukala ezer gehiago. Txokolatea, txokolatea ez negaina eta gurina. Baina, hoi da utxe da ona. Hau utxe. Bai. Sartuta atera, ez? Gainekoan. Hauek. Kontuz? Lolintzako gorde, kapatuko duzai da. Hau. Hau izango da, egun batean aurki prestatuko dizugun errezeta. Txokolatea kroketak. Jaiona, hartu bat. Bai, itxoin, segundu bat, Hasi. Orea zurea da. Ba. Ez dakit aurrekoa berdinduko duen, Aurrekoa oso nazioan. Hau da trufa jatea, baina kurruskaria. Boa. Super gozua, hau. Horrati ba, irrintzi ba, botako nuke guztua. Ona dau.